dator bypassetik, baina ona helduta gertatzen dena da zurrunbiloak egiten direla, eta zurrunbilo hauek ez dira onak, ze apurka-apurka odolak utziko ditu gauzak, eta berriz itxiko da arteria hori. Zurrunbilo horiek ez dira onak. Orduan, ulertu zuten zergatik, medikuek hau ikusita, ulertu zuten zergatik zegoen arazoa. Eta zegoen arazoa angulo txikia bada. Angulo handiagoa bada ikusten duzue, odola hemendi dator, eta segitzen du aurrera, eta ez dago zurrunbilorik ez ezer, oso garbi doa aurrera. Orduan, ulertu zuten simulazio hauekin, bypass eta arteriaren artean, nahiko handia izan behar zuela. Eta orduan, optimizatu alda, zeger ordinagailuan, jokatu alda angulo horrekin, eta ikusi zein dan onena. Eta orduan, kardiologo gero, hori segitu aldabe, egongo dira artikuluak, aldizkari medikoetan eta holan, azaltzen anguloa nahiko handia izan behar dau, arazorik ez egoteko. Osea, hemen zer dago? Hemen dago modelizazioa, ze modelo bat dago hor, atzean, diskretizazioa bera simulazioa ordinagailuan, eta gero optimizatu behar da anguloa, kasu honetan, hau eukitzeko eta hau ez eukitzeko, ze hau da arriskugarria. Osea, hemen ikusten duzuen nola egiten dan lana ordinagailuarekin, modelo batekin, eta optimizatu nahi da. Hau da beste osasuneko mundua utziko dugu, ze beti da pizkat, holan, zaila. Eta orduan, hau da pizkat, deporte eta holan. Proiektu hau da Alingi proiektua, deitzen dana hau. Da Alingi da elkarte, ez dakineko, ez dut ulertu elkarte bat dana Suizako, elkarte edo enpresa, nik uste dut erdi, eta egiten dutena da belauntziak, lehiaketarako belauntziak egiten dituzte. Eta parte hartzen dute konkursuetan, eta lehiaketan, eta hori guztian. Orduan, Alingikoek ez daki nola, ezagutu zuten, Lausanako Politeknikoan, Quarteroni, Alfio Quarteroni da matematikari oso ezaguna, eta joan ziren berarekin hitz egitera, eta esan zioten, begira, nahi dugu belauntzi berri bat, katamaran bat, nahi zuten, katamaran berri bat, zuk ikusi, o zuek ikusi, nola egin. Aukeratu alduzue material berriak, forma berriak, nahi duzuena, baina nahi dugu onena, munduko onena, eta nahi dugu sariak erabazi eta lehiaketak erabazi eta holan. Nik uste gero, claro, oso ona bada gero saltzen da hobeto belautzi hori. Orduan, itxegin zuten, nik itxegin dute Alfio Quarteroni proiektu honetaz, eta orduan esan zioten, erabili nahi duzuena, dirua daukogu, nahi dugu onena, katamaran onena. Orduan, Quarteronien taldea egon zan lanean, horretan urte bat baino gehiago, eta orduan denarekin jokatu zuten, materialak, formak, dena, eta erabili behar zituzten modelo asko, modeloa itsasorako, uinak, atmosfera, haizea, ez daki zer dena. Orduan, erabaki zuten, ze materiala kroskoaren txat, ze materiala belen txat, zer dena aukeratu, dena egin zuten, modelatu, simulatu eta optimizatu. Azkenean, egin zuten belauntzi bat, diseinu bat. Eta Alingiri eman zioten diseinu hori. Diseinua hau da benetakoa, hau dira argazkiak. Belauntzi honek erabaki zuen. Amerikaz Cup, nik ez dut ezagutzen esertaz honetaz, baina zan didate dela lehiaketa handiena munduan. Irabazi zuten 2 urtean, segituan, Amerikaz Cup. Honek, katamaran honek. Eta gero beste sari asko. Orduan hau da propaganda handia, baina da jendeak ez daki. Osea, belauntzi honen atzean, matematika, pilo dago modeloak denarako. Optimizazio handia eta dena. Osea, hau ikusten badozue eta oso ospetsua eta sari asko eta holan, eta diseinua izan da, ez ingeniariak, diseinua egin dute matematikariak. Osea, da nahiko harrigarria, ez? Beste gauza batzuk, adibidez, beste mundu batera pasatuko naz orain, irudien mundura. Zergatik, ze irudien munduan, azkenengo urteetan, oso aurrerapen handiak egin dira
matematikari esker. Ikusi hemen adibide batzuk. Adibide hau da irudia garbitzeko. Ikusten duzu hemen eskerrean, bueno, ez da ikusten oso ondo, hemen igual ikusten da hobeto, ikusten dituzue argazki hauek, eta oso zigin, puntutxu, zikin dagoz, daude argazki hauek. Eta eskumean ikusten duzue gauza bera, baina garbituta, ez dago punturik, ez dago ezer, garbitu da. Ze gertatu da honen eta honen artean? Hor gertatu dena da, algoritmo batek lan egin duela, hau garbitzeko. Eta zer esan nahi du garbitzea? Algoritmo horre jakin behar dau, nola bereiztu teien artean eta puntuen artean. Kendu nahi ditu puntuak, baina ez teiak. Eta orduan hori nola egin ulertzeko, modelo on bat topatu behar da, eta gero algoritmoa idatzi, eta gero implementatu, eta bar. Orduan, irudien garbitzea gaur egun egiten da oso errez, algoritmo asko dagoz, eta erabiltzen da gure telefonoetan, adibidez, mugituta badago pizkat irudia, algoritmo badago barruan gure telefonoetan egiten duena, garbitzen duena. Beste gauza bat da, hau garbitzea ere, bai da, begira lore hau. Lore hau ikusten da lore bat dala, baina dago benetan argazkia super txarra, ez? Eta hemen dagoz, 3 garbiketa desberdinak. Ikusten duzu hemen, hau garbi dago, baina benetan lorea gizajoa ez daiko oso ondo ikusten. Hau hobeto dago, nahiko ondo ikusten da, garbitu da hile zarata gehienak kendu da, puntu gehienak kendu dira, baina galdu da pizka, detaile pizka galdu dira, pistiloak ez dira ondo ikusten, eta abar. Eta hemen ikusten duzue, hau dago superondo. Ez da galdu, lorea dago superondo, detaile guztia daude superondo, eta zarata guztia kendu da. Hau dira 3 garbiketa desberdinak. Eta ez da aldea horren artean. Aldea da denbora, aldea da algoritmoa. Hau egiten zen duela 30 urte edo 40, 30 igual, duela 30 urte, hau egiten zen argazki bat garbitzeko. Osea, garbitzen bazan, aldi berean galtzen zan dena, galtzen ziren ertza, galtzen zan dena, osea, garbitzean, galtzen zan asko. Gero egin zan hau, eta gaur egun egin daiteke hau. Osea, algoritmo hauek gai dira kentzeko bakarrik zikintasuna, bakarrik puntu txarroiek, baina gordetzen da bezertzeak oso ondo, detaileak oso ondo. Zergatik egin daiteke hau gaur egun eta duela 30 urte ezin zitekeen egin? Aurrerapen handiak egin direla modeloekin. Osea, hemen honen atzean dauden ekuazioak topatu dira duela 10 urte. Eta orduan algoritmo berriak dira, eta orduan askoz hobeto egiten dute euren lana. Eta hemen dago ere bai, nahiko matematikariak ibili dira mundu honetan nola garbitu irudiak, edo filmak, edo bideoak, edo gauza. Beste gauza bat irudien artean, nire irudi hau asko gustatzen jata, ikusi neban behin, itxaldi batean duela, 6 urte, nengoen kongreso batean, eta ikusi nuen hau aurkeztuta, eta esan, hau da beretan, miresgarria eta irudiak eskatu nizkion erakutsi zituen lankideari. Zer ikusten duzu zuek teleskopio batek hartutako irudi honetan? Teleskopio batek hartu dau irudi bat, eta hau da. Zer da, galaxia bat? Zer da? Eta ikusten ezer ez. Bueno, irudi honetatik begira ze ateratzen den. Satelite bat dago. Ze gertatzen zen, egun horretan, argazki hau hartu zanean, turbulentzia handia zegoen atmosferan, eta orduan, teleskopio horrek hartu zuen irudi hau. Irudi horretan dago benetako, atzean dago benetako satelita, eta dago zarata asko, zarata da hori turbulentzia, atmosferan. Baina lankide honek, Raymond Chan, Hong Kongen lan egiten duena, bera da gai, irudi honetatik hau ateratzeko.
Osea, berari eman zioten hau. Eta berak lortu zuen hau. Da txarto, ez? Benetan ikusi nuenean, esan nion, Raymond Mesedez, eman irudi horiek erakutsiko ditut nire etxaldietan. Orduan, hemen garrantzizkoa da nada ere bai, berak egin zituen lau hauek, lorearekin esan dut lehen denbora pasatu dela hobeto egiteko lorearen garbiketa. Hemen ez, momentu berean egin zituen lau garbiketa hauek. Eta ikusten dozue, hemen ikusten da satelite, baina justo, ez? Ikusten da satelitea, ez detailerik, antena, baina ez detaile asko, hemen detaile asko ikusten dira, hemen gehiago eta hemen superondo ikusten da egitura eta dena. Eta zergatik egin lau gauza desberdin? Zergatik ez egin hau zuzenean, honena dana? Ba hau, honek denbora gehiago eta diru gehiago behar duelako. Orduan, segun enpresak, igual NASA zan, edo zakin nozan ze enpresa eukan satelite hau, segun enpresak zer nahi duen, batxutan ez du merezi detaile asko lortzea, eta nahikoa da eukitzea hau edo detaile hau. Segun nahi duten, bakarrik ikusi antena ondo dagoen edo ez dagoen ondo. Segun zer nahi duten, erabiltzen dute filtro hau, edo filtro hau, edo filtro hau, edo filtro hau. Eta zer esan nahi du filtro desberdinak? Batzan nahi du, seguramente, algoritmo desberdina erabiltzea parametro desberdinekin. Eta segun detaile asko nahi diren edo ez, erabiltzen da, lortzen da edo hau, edo hau, edo hau. Baina, lau hauek lortu zituzten gauza honetatik. Eta nahiko harrigarria da. Eta Raymond Txanda matematikaria ere bai, ez da ingenieria, ez da. Beste gauza bat interesgarria irudien munduan da konpresioa. Hau, denok erabiltzen dugu denbora guztian. Gure ordinagailuetan, gure telefonoetan, argazkiak egiten ditugunean, denbora guztian, eta irudiak egiten ditugunean, guk ikusten dugu, adibidez, ez dakit, Viena.jpeg ikusten dugu, beti JPEG hitza ikusten dugu formatoan, irudien formatoan. Bueno, zer da JPEG? JPEG da protokolo bat konprimitzeko. Zergatik, irudi bat hartzen dugunean, detaile asko dagoz. Baina, detaile asko nahi baditugu, argazkiak hartuko da leku handia gure ordenagailuan edo gure telefonoan. Orduan, segun zenbat memoria daukogun, nahi dugu detaile asko euki edo ez. Eta egiten dugu nada konpromiso bat. Nahi dugu nahiko detaile, polita egoteko argazkia, baina ez dugu nahi prezizio oso handia segun zenbat memoria daukogun telefonoan edo ordinagailuan. Bueno, hori egiten da programa batekin. Programa hori JPEG deitzen da. Bueno, hemen egingo dugu proba bat. Hau zan argazki bat, ardano batena, esan oso handia, baina, bueno, en fin, denbora hartan, 192 kilobytes. Oso handia, baina, bueno, persona bate konprimitu nahi zuen argazki hau. Vale. Eta zer nahi zuen? Konprimitu nahi zuen euneko bat. Euneko bat gutxi gora ikusten duzue, hemen 192 eta hemen 1,6. Da euneko bateko konpresioa, da gutxi gora bera. Baina hemen dagoz bi konpresio desberdin. Ikusten duzue, hemen 1,6, hemen 1,6. Dira, bi konpresio desberdin argazki honetatik. Baina ikusten duzue, behekoa da oso txarra. Ikusten da arrano badala, baina justo dago superpixelatuta eta nahiko itxusia. Lortu duzue konprimitzea, baina argazkia erakusteko benetan ez da. Hemen ikusten duzue beste konpresioa. Volumena berdina, ikusten duzue 1,6, 1,6. Konprimitu duzue berdin. Baina, hau nahiko ondo dago, ikusten da itsasoa, ikusten dira uinak, arranoa nahiko ondo, ez dago zehazki hau bezala, baina hile. Hau gordetzeko ez dago txarto. Zer da aldea honen eta honen artean? Baldea da denbora eta algoritmoa. Hau egin zan JPEG-ekin. JPEG zan algoritmo bat, programa bat, existitzen zana 2000 urtean baino lehenago. 2000 urtean baino lehenago egiten ziren konpresioak gure ordinagailuetan eta gure telefonoetan eta argazki makinetan JPEG erabiltzen zan. Hau erabiltzen zan.
Orduan, konprimitu nahi bazan asko, argazkiak oso itxusiak. 2000 urtetik aurrera, dago beste protokolo bat, deitzen dana JPEG 2000. Eta JPEG 2000 da gure ordinagailuetan gaur egun, eta gure telefonoetan gaur egun dagoen programa. Gaur egun. Argazki bat hartzen dugunean, hori funtzionatzen dago. JPEG 2000 erabiliko da, konprimitzeko irudia. Bueno, zer dago JPEG 2000 atzetik? Ze aldea zegoen? Zergatik protokolo hau honek egiten du, hau, asko sobeto bestea baino? Algoritmoa oso desberdina delako, teknologia desberdina dagoelako, teknologia matematikoa esan nahi dut, eta atzean dagoena, eta hemen dauden batzuk ezaguten, matematikari batzuk ezagutzen dute hori oso ondo, JPEG 2000-aren atzean dagoen teoria matematikoa deitzen da Winchou wavelet, Winchouen teoria. Winchouen teoria agertu zen, ez dakit igual Javi duo daki, 80 urteetan edo 70 urteetan gutxi gora bera, ingeniari batek, frantses, batek eukizuen idea. Hitz egin zuen matematikari batekin, Yves Meyerrekin, Yves Meyer oso famatua hemen fakultate honetan askotan egondana. Eta matematikari hori ipini izan teoria hori, Winchouen teoria deitzen dana, ikastera. Talde batekin, hasi ziren, oso abstraktua eta teoriko zan hasieran, ni gogoratzen naz, nahiko ondo hasi zanean. Oso abstraktua eta, baina laster konturatu ziren, teoria hori erabiltzen, konpresio modu oso ona egiteko eukiela, euren eskuetan. Eta orduan hasi ziren, ez bakarrik teoria egiten, baizik eta pentsatzen nola erabili hori konpresioko algoritmo berriak egiteko. Eta euren lanarekin egin da JPEG 2000. Osea, dago matematikaz josita. Eta gure ordinagailuetan, gure telefonoetan, gure argazki makinetan, egunero edo zein momentutan erabiltzen ari da programa. Eta dago, da benetan Winchouen teoria atzean. Google, ez dut esango asko, baina Googleen algoritmo garrantzizkoena, PageRank deitzen dena, hor dago grafoen teoria, algebra lineala, beteta, osea, dena dago matematikaz beteta Googleen edo zein gauza bilatzen duzunean. Orduan, gaur egun ere bai, neban amaitu nahi hau esan gabe, gaur egunean ere bai oso gauza iraultzan dia da, adimen artifiziala eta big data eta gauza hori guztiak. Hor ere bai, gainbegiratutako eta gainbegiratu gabeko ikaskuntza, adimen artifiziala datuen zailkapena eta aztertzea eta horan, oso garrantzizkoa bihurtzen ari dana. Hor ere bai, jende asko pentsatzen du informatika dela, hori egiteko, algoritmo asko dagoz, nik esango nuke adimen artifizialaren protokoloen atzean, gutxi gora bera erdia informatikoa da, erdia matematika. Matematikak jokatzen dugu oso paper handia adimen artifizialeko metodo berrietan. Orduan, ondorioak matematika edo non dago. Espero ja ikusi dozuela. Benetan gure inguruan, gure tresnetan, gure osasune protokoloetan, leku guztietan, eta ez da ikusten, matematika dago. Matematikan gainean oinarritutako algoritmoak. Teknologia berrien garapenean, zerbitzu askoren antolaketan, logistikan adibidez, sendagai eta terapia berrien diseinuan, eta abar luze bat. Ni bakarrik adibide batzu eman ditut, baina askoz gehiago eman alituen eta oso desberdinak. Eta egon da proiektu bat, baina ez dugu egin, ni egon nintzen proiektu horretan, Bruselasen mailan, pentsatu genduan, ondugun gozala edo zein tresna, telefono batean edo kotxe batean, matematikazko algoritmoa barruan nahiko garrantzizkoa baziren, ipintzeko logo bat Mat Inside. Intel Inside bezala, ordinagailuetan Mat Inside. Eta orduan jendea ikustiko zuen, telefono hartzen duten bakoitzean Mat Inside. Kotxe hartzen duten bakoitzean Mat Inside. Hegazkin bat hartzen dutenean Mat Inside. Eta ondo egongo zen
ze jendea konturatuko zen matematika oso garrantzizkoa da gure munduan, ez bakarrik klaseak emateko, edo teoremak egiteko, baizik eta tresna berriak diseinatzeko. Eta bakarrik amaituko dut honekin, ikasketa bat egin da Europako herri batzuetan, neurtzeko matematikako inpaktua gizartean, ekonomian. Neurtu da, zein dan matematikaren partea barne produktu gordinean. Eta ikasketa hori egin da, Estatu Espainolean, Frantzian, Holandan eta Erresuma Batuan, uste dut, orain arte. Bakarrik emango dizkizuet, eta honekin amaitzen dut, zifrak Frantzian. 2015an egin zan ikasketa bat, eta beste 7 urte beranduago berriz. Neurtu da, ez dakit nola egin duen enpresa batek, zein da inpaktua, matematikako inpaktua, Frantziako ekonomian, baina ekonomia osoan, barne produktu gordinean. Bueno, ikusi da, neurtu da, 16% inpaktatuta dagoela matematikaren erabilarekin. Da, enorme. Hau da, Frantziako ekonomia osoko 16%an ikusten da matematikaren inpaktua. 7 urte beranduago, 18%. Zergatik? Orain enpresak eta askoz teknologikoagoa direlako, eta orduan, seguramente, matematikaren inpaktua handiagoa izango da. Eta ikusi, neurtu da ere bai, enpleguaren inpaktua, zenbat jendek erabiltzen du, ez matematikaria, baina beste enplegu batzuetan, zenbat jende erabiltzen du matematika euren lanean, eta ikusi da, Frantzian, enpleguaren 12% da itzela, behar dute matematika, baina ez bakarrik gauza ebaketa errezak egiteko, baizik eta matematika nahiko ona, 12%. Eta 7 urte beranduago, 13%. Beraz, hau da propaganda hutsa, baina ez da propaganda hutsa, hau nertu dute. Neurtu dute, ez dakize metodo, nik ez dakit hori nola egiten den, baina, eta ikusi da gainera, zenbakiak gutxi gora bera berdina direla, estatu desberdinetan. Eta estatu desberdinetan, ekonomia desberdina daude, industria tipoak desberdinak eta alan, baina zenbakiak onelakoa dira hau nertu den 3 estatuetan. Eta nik uste dut benetan, erakusten du honek, benetan jende gehiago ikasi beharko zuela matematika, eta ez bakarrik matematikaren karreran, noski, baina baizik eta ingenieritzan, eta medikuntzan, eta leku askotan, behar dela benetan matematika asko gauza hobeagoak eta gure gizartea hobeagoa egiteko. Mila esker. Zoragarria, eta esan barra dagore bai, lehenu ez dut esan, eta honako nahi nuen utzi, bera dela Euskal Herriko Unibertsitateko doktore honoris causa, ez da bakarri unibertsitate honetan, baina honetakoa da, eta da, azkenekoa izan zen fakultatea proposatutakoa Jocelyn Bell, oendara gutxi, eta aurrekoa bera izan zen. Eta ikusi dugu mostra erakutsi diguna. Eta orain, nik uste zuen txanda dela eta zuentzako galderak, zen nik uste galderak merezi dituela hitzaldi honek. Mesedez? Nahi duenak esku altxa, mani pasako diot. Bueno, kaixo. Ni eta nire ondoko ikasleuek gaude matematikako lehenengo kurtsoan, eta nahi nizun galdetu, ea zer motibatu zizun zuri matematika ikastera, eta gero urteak pasala nola aldatu den zure pertzepzioa materiarena. Ni hasieran hemen ikasi nuenean, nire txat matematika zen guztiz teorikoa. Baina
egin nuen tesia matematikari oso formatu batekin, eta berak dauka idea matematika aplikatua izan behar duela. Osea, bakoitza egiten du nahi duena, batzu teorikoa, batzu aplikatua, baina niri eman zidan, osea, esan zidana zan, polita da ikastea matematika, baina zentzu bat daukien problemetan. Adibidez, fizikatik datorren problema bat, ikasi eta hola. Orduan, apurka-apurka hasi nintzen gauza aplikatuak edo aplikagarriak zirenak ikasten. Osea, hori izan nire bilakaera. Nik personalki ez dut euki kontraturik industriarekin eta holan, baina nire inguruan horrelako jende asko dago, eta orduan nik ikusi dut nola egiten diran gauza horiek. Ni nago gehiago teoria eta aplikazioaren artean, gutxi gora bera, baina nire taldean adibidez egon dira, nire lana da gehiago fisika eta kimikari dedikatua, kimika molekular adibidez eta gauza horiek, eta orduan nire taldean dago jendea enpresekin lan egiten duena. Nik egiten dut gehiago horretarako behar dan teoria eta batxutan algoritmo batzuk ere bai. Osea, ni apurka-apurka teoriatik joan nintzen aplikazioetara, zergatik gustatzen zaidalako lan egiten dodanean ulertu zertarako balio duen. Baina gero, nire inguruan dago jendea nahiago duela guztiz gauza astratuak egitea. Nik uste dagoela lekua jende guztiarentzat. Baina nire gustatzen jata gauza aplikatuak. Besterik? Kontatu alko zendu apurtxo bat, zelangoa dan erdibide horretan egotea, askotan, igual hori, edo iten dozu lan oso aplikatuan, edo teorian, baina nahiko gatza da erdibideko hori historia hori nola aplikatu, igual itzein behar duzu fizikari batzuekin, kimikarikin ulertu apur bat, beraien lana hori traduzidu nolabait matematika hizkuntzara kontatu aldozu apurtxo bat, zer erdi horretan egoteak suposatzen dauena edo? Bai, denbora hartu behar da, ze egia da, itxegin behar da fizikariekin edo kimikariekin edo biologoekin edo medikuekin, hor denbora eman behar da, ikasi behar da euren hizkuntza, erabiltzen duten hizkuntza, hitzak eta holan, metodologia ere bai, eta orduan nahiko denbora pasatu behar da, baina polita da ere bai, ze ikasten dira gauza berriak, eta gero ikasketa batzuk egiten dira, eta gero hori begiratzen da nola funtzionatzen duen errealitatean, parametroak aldatzen dituzu, eurekin hitz egiten, polita da, baina nahiko denbora pasatu behar da. Orduan, batzuk nahiago dute egitea euren teorema, zuzenean eta publikatu eta holan. Normalean, denbora pizkat galtzen da, gero, barruan zaudenean, azten zala publikatzen eta, baina dago momentu bat, pizka zaila danaz, ezagoz, inbertitzen denboran, hori ikasten, gauza berriak ikasten, baina nik uste merezi duela. Laguntzen du asko, departamentu batean egotean non gauza horiek egiten diren. Orduan ikusten da jendea nola egiten duen lan, zenbat denbora ematen duten beste espezialitateko jendeekin hitz egiten, neurtu behar da pizkat, ikusi behar da zenbat denbora pasatu behar da zure teoria egiten eta zenbat denbora bestekin hitz egiten eta ikasten da hori apurka-apurka. Hasieran zaila da. Nik galdetu nahi nuke, batez ere, lehenengo mailako ikasleak esan duten hauei begira, ze hasi dira orain eta ikusten dituzte arlo desberdin asko, orain arte matematika bat zen, eta arlo desberdin asko. Orduan, gustatuko litzaidak zuk esatea, zuk ze arlotan lan egiten duzun gehien, eta ze arloekin kolaboratu behar duzun ikerkuntza aurrera eramateko. Ikus dezaten nola dagoen dena konektatua. Ni analista naiz, ni analisi matematikoan lan egiten dut, baina nahiko ere bai deitzen dena fizika matematikoan. Ni nago pizkat fizika eta matematikaren artean egiten dut lan, analisiarekin, probabilitate pizkat, noizean behin, baina adibidez nik ez dut egiten geometria, topologia, egiten dut basikoa bai, denok egiten dugu, baina edo algebrarik ez. Baina lekua dago guztietatik ikusten da lehen,
Matematika aplikatuak egiten zituztenak, ziren gehienak analistak ekuazioko jendea, analisis numerikoa, eta baina gaur egun guztien dira geometriako ikerlariak, topologiakoak, ikusten da jendea arlo guztietan aplikazioak egiten. Behar da, matematika osoa behar da aplikazioetan, segun problema, segun modeloan nolakoa dan. Orduan, aukeratu behar da zer ikasle bat bazarie, ikusi ze gustatzen zaizuen. Niretzat garrantzizkoena da, lan egiten dugunean pozik egotea, ez? Orduan, gustatzen bazaizue gehiago geometria edo analizia edo ezaki zer, hori egin tesia nahi baduzu edo master bat edo nahi dana, ez? Baina, izan behar da gustuko gauza bat nik esango nuke. Nik analista naiz eta benetan gustatzen zait hori. Batxutan lan egiten dut besteekin, geometrian edo, baina, bakoitza berea. Eta guztientzat dago lekua. Horrekin lotuta nik egingo izu galdera bat. Nik uste dut, printzipioz egon gintezkeela zentru paregabe batean. Zer hemen daude fizikaria, kimikaria, biologoa, biokimikoak eta ber. Orduan, importantea izango litzateke, matematikariak eta besteek ere bai, elkarlanean denbora gehiago inbertitzea ikasteko eta gero, zuk esan duzuna ateratzeko, eta leku hona izan daitekela. Horrek esan nahi du, bultzatuk beharko genukela, horrelako, beti hitz egiten dugu interdisziplinatearen izateaz, eta hori, azkenean itzutxa dira, baina igual modu oso askoz konkretuagoan egin beharko genuke. Hori egin beharko litzateke, baina egia da, zaila dela, ze denbora behar da, eta elkar ulertu eta holan. Baina dago beste arazo bat. Kalitatea neurtzea. Bi gauzen artean zaudenean, ez zaude batean, ez zaude bestean. Orduan, postu bat eskatzen duzunean, promozio bat, ez daki zer, nork neurtzen du hori. Honek, hauek edo hauek. Eta zaila da, eta hor aulkien artean zaudenean, arrisku bat dago. Orduan, horregatik, zaila da, gazteekin kontu zibili behar da horrelako gaietan, tesi bat bultzatzen danean edolan, ze arrisku bat dago. Gero ja ondo zauzenean, postu bat daukozunean eta holan, lekua dago gauza horiek egiteko. Baina pizkat zaila da, ze gure sistemek ez dakie nola neurtu kalitatea arlo bi edo hiruren artean zaudenean. Ados, eta hemen gertatzen da, proiektok eskatzen direnean, ere bai, interdisciplinaritatea dagoenean beti arazoak egoten direla, nola neurtu hori. Beste galderarik? Ez bali madago, beste bat badaukat ere bai, baina ja, itzaldiarekin lotuta, bi gauza gustatu zaizkit, gustatu edo atentzio ditu diate asko, bata belauntziarena. Osea, belauntziarena, Quartier edo ez dakizen zen egin duena talde horrek, paradigmaren aldaketaz hitz egiten ari zara. Zertaz? Paradigmaren aldaketaz. Hau da, barku bat nola egin da. Azkenean izan da, aurretik ikasitakoa, gero hobetzen joan da, eta gero eta hobeagoa. Eta hauek egiten ari direna, da, argita garbi egongo dira, ingenariak eta fizikariak eta kimikariak, baino, hasten dira gutxi gora bera zerotik, nola baita esateko. Edo ez, galdera hori da, niri horrek harritxu nau. Katamarana da, belauntziak eta hori. Ja, ez baino karrerak irabazi behar ditu, argita garbi. Bai. Material berriak, forma berriak, dena berria izan da. Bai, horregatik. Esan zieten barra libre. Dirua dago. Lan egin eta guk irabazi nahi ditugu sariak. Eta egin zuten, eta irabazi zituen sariak. Eta gero bigarren puntuare bai izan da irudiarena, satelitearena. Kara, problema handia dago kosmologian bereziki, azkenean zarataren problema. Zarataren problema nola ateratzen ditugu irudiak, klaro, kasu honetan hori ikusi egiten da. Baina hau aplikazitekeen urrun dauden beste hainbat objektuetarako. Eta klaro, hori oso garantzitsua eta interesgarria izan daiteke. Hombre, algoritmo hauek adibidez, hau da bakarrik irudi bat, ez? Bai. Baina adibidez, gure satelite gartzen dituzten argazkiak lurrakoak adibidez,
behar da gauza automatiko bat. Ez da bakarrik irudi bat nola tratatu. Orduan, euki behar da gauza nahiko robusta, osea, protokoloa izango da nahiko tratatzeko arazo guztiak, egon daitezke odeiak, egon daitezke, ez dakiz zer, ostakuluak erdian, egon daiteke. Orduan, lan ez da bakarrik irudi bat tratatzea, baizik eta kontinu, orduan, eta hori egiteko dago jendea, osea, dago taldeak hori egiten. Gaur egun, nasak hartzen dituen, nasak edo ezak, adibidez gure inguruan, lurraren inguruan begiratzen dutenean, hartzen ari dira irudiak denbora guztian, mundukoak. Hori tratatzen dira, automatikoki. Eta honelako filtroekin, honelako programekin. Benetan, gauza hauek erabiltzen dira egunero egoera askotan. Polita da, benetan erabiltzen dela. Beste galderaren bat? Bai, hemen daude, Wendi pikeiego. Ni galdetu nahi dizut pizkat zure hitzea, algoritmoi buruz eta algoritmo eskutuei buruz hitz egin duzu, eta gaur egun oso moda, edo entzuten ari gara denbora guztian adimen artifizialari buruz, eta bereziki alarmak piztu dira ChatGPT-rekin eta bar. Eta jakin nahi nuke pizka bat, eta horatzean algoritmoak daude, eta erabiltzaileek ez dakigu zer dagoen atzean, eta askotan itxu sinisten dugu, ematen digut, ordenagailuak ematen diguna, internetek ematen diguna, eta jakin nahi nuke pizka bat, ze uste duzun, edo zure inguruan, zer hitz egiten dan horren inguruan, ze arriskuak egon daitezken bilakaera honekin, edo pizka bat zure ikuspegia. Gauza bidagoz, gauza bat teknikoa da, adimen artifizialeko gaur egun erabiltzen diran algoritmoak oso ondo, osea, gauza batzuk egiten dituzte super ondo, mirakulo bat ematen dau, baina inok ez daki zergatik. Eta hori da pizza, adibidez egiten dute gauza batzuk oso zailkatu, datu asko adibidez, eta da, egiten dute momentu batean, eta miresgarria. Baina gero ez daki egiten 3 gehi 2 berdin 5. Osea, gauza batzuk egiten dituzte oso ondo, beste gauza batzuk ez. Baina, pizkat txarto dagoena da, inok ez duela ulertzen zergatik funtzionatzen duten hain ondo. Eta hor lan egiten duten persone, arduratuta daude. Ni egon nintzen behin hitz egiten deep learningeko sortzaile batekin, eta berak esaten zidan, beldurra ematen dau. Hain ondo funtzionatzea, jende guztia pentsatzen du orain erabiliko ditugu algoritmo hauek edonon, eta egongo da egun batean, erabilera kritiko batean, igual ez du funtzionatuko, edo txarto funtzionatuko du. Zergatik, ez dakigulako zergatik funtzionatzen duen ondo, edo noiz funtzionatzen duen ondo. Orduan, arazo handia dago hor. Eta jende asko dago lanean, baina momentuz ez da ulertu zein dan atzean dagoen egitura hain ondo funtzionatzeko kasu askotan. Bigarrena da etikazko asuntua. Algoritmo hauek erabili aldira gauza onak edo txarrak egiteko. Eta ez dago legerik. Adibidez, joan den astean irakurri nuen artikulu bat, egon dira orain persona batzuk nahiko garrantzizkoak mundu honetan, eskatu dutena denbora bat lasaitu, ez egitu gauzak egiten, eta saiatu gaitezen erregelak egiten. Bestela edo zer egin daiteke, gauza oso onak eta gauza oso txarrak. Gauza guztiekin bezala. Eta ez badago erregelarik, ez dago legerik, bai, da beldurgarria. Eta horretaz jende asko pentsatzen ari da. Baina bitartean, auskalo zer egiten ari da. Ni galdera bat egin nahiko nitzuke, zu eremu matematikoaz aitu zara hitz egiten, da eremu matematiko baten badaude 3 funtsezko elementu. Alde batetik aldagaiak, bakoitza bere eremuan, magultasuna daukaterako, bestetik parametroak, gauza finkoak, eta bestetik barrun dauden dinamika. Urte askotan, hori aztertzeko bidea izan da, fizikaloko legea, dinamika pixka bat eratzeko edo fizikako legeak behiratu dugu, intuizioa ikusteko ze ekuazioak pixka bat eman behar zuten soluzioa. Baina azken 10-20 urtetan,
baliabide informatikok asko garatu dira, sensorizazioa baita, datu bilketa ere. Orduan, beste korronte paraleloa ireki da. Eta orduan, pixka bat dinamika horiek ekuazioen bitartez azaldu beharrean, pixka bat ikusitan izan da, patroiak ikusi eta tresna. Simplenetatik, erregresio lineal bat adibidez, konplexu eta ilunenetara are neuronanak, oso sakona direnak. Orduan, noski, ez daude, desatoztasun handirik, normalean datozko badaude eta baita ezaguten baldin bada dinamika, bi ereduek emango dute zerbait antzekoa. Baina, kasu konplexunetan, guain daukegu bi bide, bai diru inbertitzeko, ikertzaileak dedikatzeko, orduan, etorkizunean, urrengo 10 urtetan ze ikusten duzu. Bi bide horiek, konpenetatuko diela, paraleloki edo borrokatuko diela, edo gizarte ikertzaileek aukeratuko dutela bat gehiago bestea baino, nola ikusten duzu bi bide horiek. Eskerrik asko. Usteot, biak elkarrekin joan behar dutela. Eta ikusten da gainera gaur egun ja enpresa handiek daukiez gauza bat ditzen dena biki numerikoak, numerical twins. Eta horrek zer dira? Hori da modelo bat eta datuak. Eta orduan, modeloa funtzionatzen du, generatzen dau, eta dauka biki bat errealitateko datuak. Eta orduan, modeloaren parametroak aldatzen dira datuekin. Osea, biak elkarrekin aurrera, zezin da bakarrik datuak erabili, osea, gauza batzurekin bai, baina ez dena egiteko. Orduan, nire ustez etorkizuna izango da biak, baina biak elkarrekin lanean. Osea, modeloak hobeagoak egiten, edo egunero, ez dakit, parametroak aldatu datuekin. Hori da nire, eta usteot nahiko jendea, osea, benetan, jendea esaten dugu, modeloak abandonatu behar ditugu orain, badaukagu, baditugu datuak, eta orduan erabili horiek, aztertu eta puntu. Baina ez gauza asko modelatu behar dira. Eta orduan nire ustez, datuak ere garrantzizkoa dirak, biekin asko sobeto egingo du, nire ustez. Baina gauza batzuk igual bakarrik datuekin, gauza batzuk modeloekin, baina gauza oso konplexuak industrian eta izango dira gauza biak, nire ustez. Beste galderarik? Bai, ondo. Askotan esatea olako mailatan konpetibitatea eta asko da hola eta disiplina asko eskatzeala. Halko zenun deskribitu pixkat esperientzialdetikan nola dan olako maila baten lanaitea? Baina kompetizioa arlo batean edo arloen... Bai, matematikari arten eta hola. Kompetizioa? Bai. Bueno, ez dakit. Ez dakit nika, bueno, batzu egiten dute gauza bat, beste, ez dakit nika inbeste kompetizioa dagoen. Bueno, bizitzan dago, ez? Baina ez gehiago, bizitzan normalean baino gehiago, ez nuke esango. Nik azkenean, bueno, egia esan, ez dut sufritu horregatik, ez dakit, osea, bai, egia da, problema batean zaude lanean, eta beste talde bat dago ere bai, eta batxutan eurek egiten dute zu baino lehenago, baina, bueno, holanda bizitza, eta nik osasuntzua ikusten dut. Osea, segun nola egiten diran gauza horiek. Ondo edo txarto, orduan, kompetizioz osasuntzua bada, ondo, denak aurrera. Besteren bat? Bueno, ez bali madala, ustez beste txalo sarta handia, merezi duela, Mila esker eta ondo segi zure ikasketetan. Bueno, eta esan ere bai, beti leku izango duzula gure artean, beti ongi etorri izango zarela. Mila esker.